urte betetze ditu, eta orduan ekitaldik desberdinekitik pentsatzen, bai alarrie, beste erabateko ekitaldi batzuk bai, liburun aurkezpenari hortxe dago, eta azkenein banda diferentin artien elkarlan badago, batzuk baitea jute gotza berra da olako, eta orduan hau irutu zikun ekitaldi polit bat izango zela, danak elkarlan jotzeko. Ambienti sortuko zanik, oso biro politia sortu da, instrumentoanak batea jotzen musikia azken batik, eta guztua gaude, sortu da biro politia. Cosa diferente, ondora urte batzuk egite izan, Iñaki Albertin uberaldi nintzen alarde handi bat, baino handi guzti, beste banda bat, egin etorri ziren, eta orduan azkenengo hamarkadan ez da, lehenengo alardi zen jotzen zuen, guk beste batzu jo izan dugu, baina nik egin izan azkenengo urtean alardik asko jatsi dira, beti bezala. Diru laguntza jatxitege, udaletxik ez dakere bandak ez dazkebe rekursoik olako egituraketako montajea montatzeko, eta gehiago esan guratu da, Zumarrako bandako korbatekin dago, Zumarrako bandekin intrako kalekera, bertako bandakideen izelako, eta erteeran jendik txalu gotzi bazain, eta bezala ez. Oso zea da, esan gotuke, ekintza oso berezi dira, eta hori jendiken somatzea, eta banda bagoitzeko gotxe, zestuarra ginen da, oso ondo, eta ibilbide motx bat ditezu, baina lau banda egin deben azpekin zehar ibilbide bat, azpeitik musikaz betetzea momentu ordu erdi orfantxe, atenzio deitzeu, eta erakargarria, eta musikie oso gauza eharra da, orduan bagoen. Nik uste, azpeitiko herri dintzako, oso pori da.